Arratsaldeon eta ongi etorriak Andoaingo udalak Ricardo Arregiren jaiotzaren 75. urteurrena ospatzeko antolatu duen ekitaldi honetara. Ostiralean bete izango lituzke Ricardo Arregik 75 urte. Gizon poliedrikoa zela ezin uka dakioke. Bere ekintzailetasunak muga desberdinak gainditzera eraman baitzuen bizitza laburrean. Euskara, alfabetatzea, pentsamendua eta kazetaritza landu zituen oso gazterik. Eta berak utzitako arrastoak ez du gaurkotasunik galdu. Eta hain zuzen, arrasto horren atzetik egina da zuen etxeetan jaso duzuen deigarria. Baita berehala ikusi ahal izango duzuen dokumental laburrean. Kazetaritzak gaur egun bizi duen egoera larrian, aski zaila da halako proiektuak argitara ematean. Ekarpen humanoak, ekonomiko ez harago, berebiziko garrantzia hartzen du, memoria arakatu eta eguneratutako informazioa lantzerako orduan. Ezinbestean, beraz, eskerrak eman beharrean nago, gaur hemen dagoen Arregi Aranburu familiari, egitasmo honetan izan duen inplikazioagatik. Baita proiektu honetan bidelagun izan ditudan elkarrizketatuei. Eta nola ez, Andoaingo udalari egin duen ekarpenagatik. Eskerrik asko dela. Berehala, Ricardo Arregiren profil txiki bat izan daiteken dokumentala izango duzu ikusgai. Baina aurretik, Andoaingo alkate den Ana Karrerek hartuko du hitza. Alkate Andrea, nahi duzune. Arratsaldeon eta berriz ere ongi etorriak izan guztiak. Andoaingo semekutuna den Ricardo Arregi esan bezala 75 urte beteko zituen pasaden ostiralean. Hainbat artikulu esan ditzakegu eta eral ditzakegu Ricardo Arregi deskribatzeko, baina bada bat guztiak barnebiltzen dituena, euskaltzalea. Oso ondo ezagutzen zuten kideak gonbidatu ditugu gaur gurera. Hain zuzen, Ricardo bera eta berak egindako lana gogora ekarri eta egungo testu inguruan kokatzeko. Gara eta naiz komunikabideek egindako kazetaritza lanek gerturatu gaituzte Ricardoren figurara, Andoaingo kazetaria den Ariane Kamioren lanaren bitartez. Eskerrak eman, nahi dizkizue gaur hona etortzeko erakutsi dezuten prestutasuenagatik eta eskerrak eman ere Ariane Kamiori egindako lanagatik. Kuñadetik hasiko naiz, Begoña Arregi, Ricardo Arregiren arreba bigarrena, eskerrik asko egoteagatik Begoña. Bere ondoan Jose Manuel Toledo, Zeruko Argi aldizkarian ezagutu zuen gehien bat Ricardo Arregi, bere ere kazetaria zela, zuri ere ongi etorria Jose Manuel. Bere alboan Juan Mari Torrendai, euskaltzaina, idazlea, soziologa, kazetaria, jakin aldizkarian egin zuen bat Ricardo Arregirekin, ongi etorri, zuri ere Juan Mari. Eta Ramon Sastre Vitoria idazlea, berak Lurra argitaletxearen bueltan ezagutu zuen Ricardo, zuri ere ongi etorri eta eskerrik asko egoteagatik. Mahaingura hasteko denontzat zuzenduta dagoen galdera bat egingo dizuet. Denek ezagutu zenuten Ricardo Arregi, baina bakoitzak esparru desberdin batean ezagutu zenuten. Mesedez, bakoitzak Ricardoren ezaugarri bat emango zenukete aperitibo gisa. Begoña, esiko zara mesedez? Dikan, txikia zenetikan, gerora... Ezaugarri bat, nolakoa zen, Ricardo? Niretzako mutil zintzoa, atsegina, irrifartsua eta laguntzailea. Hori senide bezala. Besterik ez. Nik Ricardorekin bi motako hartuera barak izan ditu. Bat, seminarioan, elkarrekin sartu ginen, nik 6 urte egin utzi nuen,
eta filosofiako lehendabiziko urtea eginda, eta Ricardok filosofiako 3. urtea eginda. Hori da etapa bat, nahiko importantea. Gure hartu eramanak behar bezala neurtzeko. Bigarren eramanaldia edo bigarren kontaktuak izan duen ditun, bera seminariotik atea, eta ja bere lanak egiten hasi zenean, deitu zidanean, proiektu batzu zituela, eta proiektu horietan elkarrekin lana egin nuen. Gutxi gora bera, bere pentsakera, bere proiektuak, bere egin nahiak esplikatu zizkidan, baietz esan nuen, eta orduan hasi ginean elkarrekin lanean. Lanean baita ere estudiatzen, ekonomia estudiatzen 2 urte elkarrekin egin genitun. Handik Laizter kartzelan elkarrekin ondu ginen, eta kartzela ondoren nik Suizara alde egin duen, estudiatzera, eta bera gerosio soldadu eskakuntzen. Suizan ditzela, bera soldadu eskatik lanean txigora bera larian ari zen, bera alfabetatzen eta bere kulturekin. Ni berriz lepoan egon Suizako bizitza eta lanakin, eta orduan txe, azkeneko nire idatzia zeruko argian orduan txe izan duzen. Izan duzen karrasi bat. Suizatik etorriko zen, lanean hasi ditzen, eta handi denbora pixka batea, Ricardo ditzen. Eta ja, hor bukatu zen, nire ekitea, nire Ricardoren bidea segitzea, zeren Ricardo ez alizikide bakarra etzen, baizikan da zen nire brujula edo nire helburua. Eta kilo hori da nire historia. Aperitibo garaian gaudenez, bakarrik esan, Ricardo, hartzen dut lagun bezala, izan dut, laguntzaile, handia, kulturbile peto-petoa, gidaria, arazo guztietan, ezagutu dituan guztietan, bai euskalgintzan, bai kulturgintzan, eta bestelako lanetan, eta beti pena hundi batekin gelitu naiz, eta da, zein man gautez ezakeen gerora txatuz, hasiera besterik ez zuen egin, 27 urte betetzeko zegoela hila izan. Nik uste intelektual bat zela, hitzaren zentzuri zabalenean, alegia kritikoa eta autokritikoa, maite izan zituen gauza guztiekin ere kritiko izan zen, eta esan gara dago gainera, aso zuela horren ordaina, ez da kritiko izatearen ordaina bere garaian. Era berean, gizon argia izatea zen, gain bere horretan esan dudanez, niri Carlos Santamariak esatez duen matematiko baten burua zuela, benetan, gizon azkarra zen, irekia, divertigarria, atsegina, alegia ez zara intelektualez eta bukagun estereotipia horren ez da horrenik ere ez da divertigarria zen. Ez dut esango arranda gustatzen zain nahi, baina zuen dukatuko ere, gizon normal irekiko zen, esango nuke, baikatu da soldaduzkara joan zala, esango bezala gizon horietakoa leku guztietan ondo pasatzeko modua egiten zuela, eta esperientzia horietatik ere ikasi egiten zuela, eta hori esango nuke hasteko. Ramon, hizketan hasi zara, kontatuko diguzu mesedez nola ezagutu zenuen? Donostiako Elkano kaleko taberna hartan?
bai, Lasarte eta Taberna orduan, ni egia esan, ez daukat Ricardoren antza handirik, zentu eskotan, kritiko eta autokritiko izatu hortan uste du baiet. Baina ez dut gehiago, ni ez nintzen asko enteratzen egia esan, Toledok esan duen bezala, gai politikotan eta haren atzetik jarraitu gehiago egiten nuen, beste zer baino gehiago. Eta, bueno, gero itzengo du hortaz, ezakera politikoaz, eta, bueno, ezautu nuen, ni orduan, ezagit, uste dut Eusko Gaztedin nengoela, ez nintzen asko enteratzen duen nengoela. Baina, irratsaio batzuk egiten duen, nintzen gaztetxoena, ni baino helduagoak ziren denak, eta oso ondo tratatzen dituen, ninduten, uste dute, segure irratirako eta egiteke ditula programak. Eta behin, Gerardo Bujanda uste dut izan zala, burukidea edo zen. Eta, bueno, beste batekin topo behar nuela, itzordua jarri zigun, eta Lasarte eta Bernortara joan behar nuen, eta ni biok eraman behar genuen Le Monde aldizkaria bezartean. Eta ni galdetu behar nio zu Andoaindar altzera, eta berak esan galdetu behar zidan, eta zu Donostiar altzera. Eta, bueno, garaiak horrela ziren, nola ere adierazten du horrek nola ziren garaia haiek, ezta? Eta kontua alperekako genengo klandestinidadeak ala moduzuak izaten zidan, da nik esan dukan pare bat egumentara bere etxean ninguela pelotan jolasten, eta bazkaitan zuaneko den, hortan oso ondo jatetzen etxe hartan. Eta, bueno, horrela ezagatu nuen. Esan duzu ez zuela intelektualen estereotipo ohikoa betetzen, Begoña, zuk etxe giroan nola gogoratzen duzu, Ricardo? Nik gogoratzen dut gu guztio bezala, mutiko txikia zanean, txikia edo. Aurrela esan nahi dut, eskolara xaxerrota joan zan. Eta ni eskolara zinitzanean 3 urtekin bere eskutikan joaten nintzen. Eta nik uste dut horrek pixka bat landu zuela gure bion arteko harreman berezi bat. Orduan, etxean nolako ezen, zoritxarrez denbora luzean ez ginen elkarrekin bizi, zeren oso gaztein joan zan seminariora, gero oporretan etortzen zanean ere udaran ikasketetan ibiltzen zan, atxaldetan bere etxeko lanakin, gero soldaduzka, zoritxarrez harreman nahiko motza. Baina urte txiki horietan oso mutiko lehen esan dutara, niretzako oso mutiko goxoa zan, danen hitzetan oso txintxoa. Eta baita ere oso irrifartsua. Hori bai, oso beti zuen irrifarra hauan, ni bekoki beltzago izaten den da, bera beti. Eta gero beste gauza bat oso, niretzat behintzat oso esan gurea, etzan bat ere sesio zalea. Lausenide ginen eta normala denez ibiltzen ginen ikamikaka eta jolasian asarretu eta asarretzen zan baita ere. Baina normalean etzan bat ere sesio zalea. Gehiago gustatzen zaion elkarrizketa eta gauzak ondo konpondu eta era hortan ibiltzen ginen. Aita etxean zegoenean, aita oso zorrotzaren duen eta aitarekin txorakeri gutxi. Orduan dala txusen ibiltzen ginen. Baina amarekin beste harreman bat genuen. Eta behar batez ere nik uste dut harreman oso estua zuela oso antzekoak zirelako. Eta nik horrela gogoratzen dut. Gero hori elkarrekin beti laguntzeko prest. Berare bai eta ni ere bai. Horretik esan dut eskolako lotura hori, ez? Nik nolabait amari entzun da, nola eskutik hartuta eramaten nindun, eta behar bada babes hori sumatu nuen bizitza guzian. Behar bada gauza materialetan nik gehiago lagundu nion berari, baina berak beste babes bat eta beste gauza asko ematen zizkidan. Eta joan etorrian, gazte gineanez, parlamentik umorea bestetikan, berak bere gauza kontatzen zizkidan, nik nereak, lanekoak, eta horrela guk ez genuen beste harreman handirik. Harreman gehiago izan du genuen alfabetatzea hasi zen garaian. Orain,
pixka bat nolakoa zen jakiteko batxikitan, beti kontatu izan ziguten baserrian, nola behin belarra onduta gero mandiora sartzen ari ziren gero kanajatekoak egiteko, eta halako batean Ricardo pozik, aldai eta dantzan eta kantari beha, oso alaia zen, baina hainbeste aiokua ez da, harrituta, danak harrituta, zer gertatzen zaio ume honi, eta konturatu zian bazatotikan ardua erantzuela. Eta danak harrituta, halako ume txintxua izan da, nola liteke ez ba, esan nahi duke oso normala zela. Beste behin, baina hori gure trenbide, gure treneko zehabietan, bidaia horietan, egun batean baginoan zen, zean zubia pasatzen eta euria hasi zuen. Begoña, kontuatzea, antzematen da, gu herrin batekua gehala eta esan nino, arlote xamar jantzita eola, esaten dio, ni arlote ikusten hau zuzuk esan dizuna, beti nahiko dotoreko atentzan. Ez, begiratu gainentzekoen, gu ebila eta guardosorinpe, eta eguzila donien guardosorakin. Eta hori, eta esaten zian bai, gure txeko meteorologoak esaten zuen bai, Gundo Manuelek esaten zuen, sale bantaula Frantzia, eta ez genekiun, zeatikan bakarrik, zeak ikusten genitun, lainoak. Eta gero bestetikan bai, badator gallegoa, eta zea, amai Ricardo adarra jotzen zion, ze gallegoa, zein franko, eta bueno, iskita untzaki ez da. Horrelako gauzak ibiltzen genitun tartean. Beste behin ere, el correo del zar deitzen zidan, da hile hartzen zidan, hori bai, eta ni amorazten hartzen ditzan. Hori oso gogoan du. Zeatik handeitzen zian, aiak bere laneko kontukin bankuako, beti goizean sobre bat, eta gero bueltan beste sobrea eman behar. Eta ni amorazten zidan, ardura izugarria zan, sobre hori galtzen bali manun, revoluzioa gure etxian. Eta Ricardo hilia hartzen zian, eta esaten nion, ez hilia hartu, zertikan ni deskuiduan, etxetik anjoaten manei, zu ibili beharko dezu. Bai zea esaten zian, zuzea etxe ontako idazkarik onena. Eta horrelako gauzakin, parren mordo batein, algara pila bat eta joan etorrian. Beste gauza bat ere asko eskertu niona zan, nik ingles maila bat hartu nuen, eta ikastaro bat egin nahi nuen, proficiency, garai hartan inor gutxik egiten zuen Donosti, eta nik egin nahi nuen Donostik ziteken mailarik handiena zan. Baina problema bat zegoen. Ikastaroa iluntzeko 8:00 hasten zan eta bukatu 9:30 pasata. Orduan, 10 jota gero kotrena hartu behar. Orduan, hori oso berandu zan. Garaiaietan ni neska bat 11 laurde gutxitan bakarrik etxean batea eta gainea geltokitikan gure etxea ez zegoen ezerre, aitak eta amak ez ezkoa bezala. Eta joan sentzian zulasek, konponduko den. Eta santzien aitek amaik, beida, gauza bat ingo den, nik eldituko naiz bere zen, eta biok etorriko geha elkarrekin. Eta utzi apuntatzen ikastarora, eta alaxe egin gendu. Orduan, elkarri beti babesa, gero zer gertatu zen, bai, aste pare batean etortzen zan erekin, baina berari ere berandu egiten zitzaion ordu hori, eta ez errezpaldi mazu, baina ordurako aita eta maia hori utzean, ni berandu xamar etxean ikustea, eta holaxe bukatu nuen, proficientzia atera arte. Orduan, bagetuen elkarren ganako laguntza hori, ez? Orduan, horrela gogoratzen dut nik, Ricardo, gero alfabetatzean beste histori bat da. Jose Manuel, zuk zeruko argian kointziditu zenuen Ricardo Arregirekin nola gogoratzen duzu eta Paula? Oso aberatza. Jakin behar dugu, Ricardo Arregi zala zeruko argiko ardatza. Zizak zuzendaria zan, baina han komite bat sortu zen, Ricardo Arregik zindari bat hautzak egon. Eta komite hortan zeuden Carlos Santamaria, Jose Mari Lasarte, Joseba Zaleki, eta baten bat gehiago hartuko zen. Baina, ikusten duzuen bezala, talde ezberdina bere zitasun batetik. Carlos Santamaria bere personalia diazun, Jose Mari Lasartek bera politikoa zen, Joseba Zaleki
Zazetan eta ibilia, eta orduan oso ondo komplementatzen ziren, eta Ricardo bentzat hori oso aberatzean izan duzen. Zeren, denbora gutxiki demostratu zuen behar gaitasuna zuela zeruko argian bai azala eta bai mamila aldetik gauzak indartzeko eta suspertzeko. Hori oso importantea da. Gero, betetzen zuen Ricardo Arregui amets bat. Ricardo Arregui, ez dakit ausarta den esatea, zen politikaria, batez ere politikaria. Berak ondo zekin gauzak eramaten eta hainbeste nabarmentzen, zaiatzen zen, baina zen politikari pentsararia. Berak bere burua ondo ezagutzen zuen. Eta bide hortan estrategia bat zuen, bere bizitzaren estrategia bat zuen. Berak bazekin nola iritsi nahi zuen. Orduan, berak ari zen, atalak jartzen, ara iristeko. Noiz, ez dakit, baina ara iritsi. Gero bitute batzuen zituen, oso ondo ezagutzen zen. Oso ondo ezagutzen zen. Eta oso askea zen. Eta bere burua kritikatu behar bazuen, kritikatu egiten zuen. Eta aldatu egin behar bazuen, aldatu egiten zuen. Ez dakit atera nahi zen zeruko argitikan, baina horren denak balio du zeruko argian egin genuen lana. Han, betetzen ziren, Ricardo Arregui amets bazuek. Bat, politika gintza. Han bi kronika alde genituen, nazioarteko unea eta erregiak eta gizunak. Bakoitzak bere izteko politika hutsa edo politika inguruan zabiltzen gauzak eta baita ere herriak eta gizonak politika, baina gizarte politika politika hutsatik. Batek esan duen bezala, eta denak ezagutzen duzuen bezala, nazioarteko politika zen gauz batzuek esateko bidea. Zeren eta momentu latza zen Europan eta Afrikan, Algeriako gerra, kolonialismoak usten, beste gerra asko, eta orduan aprobetxatzen genuen hango arazoak eta hango problemak eta hango egin beharrak eta hango jokaerak ulerra arazten guk bizi genuen giroari. Orduan, han ateratzen ziren, erdera esaten den bezala, zapozik ulerraz. Oso gotorrak. Beste aldean, herriak eta gizonak uraiak gizartea dedikatzen. Eta han pixka bat ikusten zen, ez Ricardoren aldaketa edo baita ere, baina ze bide hartzen ari zen, Ricardo Arregui pentsatzen zana zertzen. Pentsatzen zen Ricardo Arregui hau dela, Euskaldun fededuna bertzaren, eta han bideratzen hasten da pixka bat marxismoa, sozialismoa eta abar. Importantea da jakitea, iturbilan dagoen marxismo horren iturbilan. Batez ere, dago, eta zea luze bat egin beharko ditzake, bai ekonomia aldetikan, bai erlijio aldetikan, baina batez ere guk irakurtzen dituen periodiko frantzesak. Le Monde, Nouvel Observateur, Express, Puf editoriala, Presse Universitaire de France, eta geho asko Kultura Ekonomika de México. Hori ekonomia aldetikan eta ekonomia marxista aldetikan indarratuko zen. Hori ekonomia aldetikan, baina gizarte aldetikan bazidean beste batzuek, hemen apuntatua ditut, muestra bezala esango ditut, Roger Garaudy, Frantz Fanon,
hauek ondo estudiatzen zuten Argeliako gerra eta bat, Roger Garodi tipo kuriosoa zen, izan duzen ateo, gero kristaua, gero musulmarra eta bat, baina pentsala izako bat zen, eta, bueno, eztabaida guzti horiek ezagutzen genituen. Orduan, ila bukatzeko, zerukoak ia ze izan duzen, guetzat, batez ere, Ricardotzat, estrategiak diferentia zuela, personalki negatik, baina hortan elkarrekin guazten. Izan duzen, test edo prueba bat, bere estrategia, bere aldakuntza, bere langiletasuna, bere pentsararitasuna, bere politikaria neurtzeko bide bat. Gauza asko aipatu ditu Jose Manole, Carlos Santamaria aipatu du, politikagintza, pentsamentua, Juan Mari, 77 atzera egiten badu, jakineko krisia eta jakinen eraberritzea ere garai hartakoak dira. Carlos Santamaria tartean zen, Ricardo Arregi ere bai, zuk lider natural bat topatu zenuen bertan ez da. Eskerrak ateratzen jakin aurrera. Baina, hortan sakondu horretik utzi dazu, Begoñak ez tekete konforme dengo denan ez, baina Ricardo ezagutu nuen batez ere jakinen, baina baita ere alfabetatzean ezagutu nuen, eta gero etxean ere bai, pixka bat ezagutu nuen. Nik esango nuke, Ricardo zuela aitaren indarra eta bokazio politikoa eta amaren osotasuna. Horren sintesi on bat. Nola gidoia pasazidan hori beste momentu batean. Horrekiko Bai, duzu, orain esplikatuko dut, aita nolakoa zen eta ama nolakoa zen. Bai, edo ez? Aita Leno Mikelek esan du, ez zituen ikasketa asko, baina autodidakta esaten da horietakoa zen. Euskal zale eta kultura zale borrokatua, beti jakin binez. Eta liburutegi oso ederra antolatu zuen etxean. Berak euskaraz ez zuen irakurtzen, baina erderaz altzun guzia, bere gora berakin. Baina etxean bagenituen garai hartan egongo ziren aldizkari, egunkaririk ez zegoen aldizkari, astekari, liburuk, euskaraz danetikan eukitzen genituen etxean. Eta erderaz zer esanik ez, literatura pila bat, hori asko irakurtzen zuen aita. Literatura gainea mundu guzikoa. Eta bestetikan euskal zale borrokatua. Orduan, gero, karakterrez gizon zorrotza zen. Zorrotza, baina langilea. Eta ama berriz, zen asko zeze apalagoa, leunagoa, euskaraz esaten da bezala ume matia. Eta umeak gu asko gozatzen gintuen. Baina baita ere nahiko irikia zen. Gaztetan, Mikelek esan duen bezala, monjeta joana, gero behasainen oso baize batzukin egona, familiketzuen oso baize batzukin, 9-10 urtekin, eta gero 18-20 urtekin, anai apaizarekin, zerainen eta gero andoain etorria. Eta horrek ere mundua, garai hartako mundua, baina errezeldikan ateratzea mundu hori irikizio. Baina batez ere esango nuke zela emakume goxo bat. Aitak etxea beti irikita, eta amak etxera etortzen ziren guztiak ongi etorriak izaten, amarentzat ongi etorriak izaten ziren. Orduan, zuk esan dizuna, Uztapia hortatikan nik uste dut amak oreka jartzen zuela. Aitaren karakterrakin eta amaren goxotasunarekin oreka bat sortzen zen familia artean. Eta posten nahi zuk hori esatea zeren badirudi kanpotarrek ere hori sumatzen zutela. Hori da. Parentesi importante horren ondoren ere helduko diot. Begira, ni 77an jakin estudianteen aldizkari ezeran zen Arantzazun eta bar, eta han soberan zegoela, estudioteko kalte garria zela, eta bar, sartu zen harrako olatu espiritualista bat Arantzazun, eta handik atera bertzen, eta nire esku utzi zuten, nire ordurak zartu zen irakasle dintzen.
Eta erabat galdua nengoen, ez nekien nundi jo, Ricardo Rendik ezagutzen nuen, Carlos Santamaria Rendik ezagutzen nuen, baina ezagutu bakarrik, ez asko zegeiago. Hasiera, Carlos Santamaria hemen nahi nuen, zer egin ziteken jakinekin, tresna bat eskutan dezu eta ez tekizu zer egin. Arek esan zitea Ricardo Arregirekin batera, egin behar genuen aranako komite batzorde txiki bat, eta egia esan Irun artean egin genuen batzorde txu bat. Horrek salbatu zuen jakinen etorkizuna. Eta Ricardo buruz ari garen ez, Ricardo Santamariakin oso ondo motatzen zen, Santamarian esen bekutxuna zen, Ricardo oso ondo motatzen ziren, eta Elkarno Santu ere bai, adinez, bata bete-betean zegoen, eta beste interbiziz. Eta Ricardo salbatu zuela, esango dut, Ricardoren baita bakarrik ez du idarriko hori, baina Ricardo salbatu zuela neurri handi batean, bi arrazoigatik esango dut. Alde batetik berak zeukan abstrazio kapazitatea handia. Alde hortatik, buru matematikoa esan du, nik uste filosofikoa ere bai, eta beraz, eskemak egiteko eta estrategiak sortzeko eta hortarako asko balio zuen. Eta beraz, editorialak egiteko edo eskemak planteatzeko eta asko balio zuen. Alde batetik hori, eta bestetik, Ricardo sekulako prestigioa zuen gazteen artean. Eta ez gazte abertzale, komantxun artean abertzale betiko abertzaleak, baizik baita ere, beste movimentu batzuk, nekadela edo bestelakoa direla doan, hor ere prestigioa zuen. Eta beraz, guk bagenituen behatxo batzuk alde horietatik, eta Ricardo guzti horiek isildu eta baretu izitu. Alde horretik sekulako garrantzia izan zuen, nik uste guzti horietan. Zoritxarrez, bi urte eta piku, 3 urte bakarrik izan ziren, eta umezuz ditu ginen, 3 eta 9 ditu ginen, bi umezuz aldi izan genituen, alde batetik. Uztailean 10 horrez bada Ricardo hil, eta abuztuaren 19an iakin debekatu dizute. Hori zen gure Fraga Iribarren debekatu dizute. Ondo ditu ginen lider gabe edo giderri gabe, baina bestetik tresna gabe. Baina testigantza hori oso importantea da, jakinen etorkizuna bideratzen eta horre zegoen momentu kritiko oso importantea, Ricardo benetan oso importante. Nik ez dut Ricardoen apologiarek egiten, ala bizi izan dut, eta 1000 aldiz idatzi izan dut hori, eta ala ikusten dut. Nik apologi hori nik egin dut. Ricardo Arregi zan, nire ustez, Carlos Santamariak ikusten zuena bere jarraitzaile bezala. Carlos Santamaria urteetan sartzen ari zen, saltza guztietan sartuta zen, politika, eta ikusten zuen Ricardo zala, berari, zuzen, eta berari nahi zuen bezala, jarraitu dezaketela. Nundi dator hasiera. Hasiera dator Santo Tomaliziotik. Hasiera dator Carlos Santamaria matematikako klaseak ematen zizkiolako. Zesen. Bai, hori. Eta hortik handator baita ere, Carlos Santamariak esaten zuena, hori buru argia, nik entzunanean, buru argia zuela matematikatarako, eta gainera problema bat jarri eta bukaera bere ala sumatzen zuela, baina ez zala matematika zalea. Berak buruak, Ricardo buruak beste gauzetan zebra. Baina hasiera izan duzu, zesen matematika klaseak ematen zizkiolako. Gero bere eskutikan sartu zan Paskristia, kristau elkarte batea, eta bere eskutikan ere joan zan lizeora klase batzuk edo ikastaro bat euskal literaturako klase batzuk ematea. Ricardo hori oso atseginen zitzaion diru pixkat ateratzen zuelako, eta diru hori, esan dezuen bezala, Le Monde ordaintzeko, Le Nouvel Observateur, liburuzkat, eta hortika gutxinean berari oso gogorra iten zitzaion etxean beti diru eske ibiltzea.
edo arrebari dirua eskatzen. Eta baita ere, diru pixkat ateratzeko, nire bitartez, nire lankide baten bitartez, kinielak eskrutatzen edo zehatzen ibiliza denbora luze batean. Osake, larun batetan eta igandetan, gauez, kinielak kontatzea, zehatzea batentzat. Eta gero, nola berandu bukatzen zuen, ordu nire senargaian zanaren, etxean lo egiten zuen, Donostian antiguan, gero urrungo egunean, eta han diru polilla ateratzen zuen. Baina batez ere, bere kezkazan, urte batzuk aurrera, hori, bere ekonomikako karrera bukatu ez dio, lanbide bat izango zuela, osagarri bezala, gero berari gustatzen zitzaio guzti hori egiteko, baina beti normala da, ja, 26 urtekin, bere kezka eta 25 urtekin zan, beti bestek dirua eman behar. Eta lizeoko kontua hori zen. Ez zen matematikaz. Eta oso matiaz. Nire domintzen, baina hori seminaroetik aterata zen. Batxilerra egiteko. Eta zuk ez dakit zeurte zan, ez dakit zeurte zan, baina. Liceo Santo Tomas osatu zan 1961 urtean. Eta sortzaileak ziren, Santa Maria, Michelena, Zumanabe. Eta Ricardo 62an atea zenian, hasi zen, berea da, klaseak ematen, Liceo Santo Tomasen. Orduan, Ricardo nesaudea, gabe, CES-etik. Niretzako eta barbarik hori esaten du ez. Matematikako klaseetan ezagutu zuela. Ara, utilitzan, baina. Ondo doaria, baina batez ere, Santa Maria ezagutu zuen, tutik gabe CES-etik, eta batez ere, Liceo Santo Tomasen klaseak ematen 1000 eta 60 Iruan, izango txoko eta bera, biak seminariotik banatera, eta iruan, gutxienez, iruan. Nire ustez, sakondu zana da, arteomana, horrek mantentzen duzuk esan duzuna, sakondu zena, han ezagutu zuen genera. Pas Kristiren erakusten ere gerosio, baina horrere alemana asko sakondu zuen. Batez ere kristautasun bide horretan. Eta zergatik Pas Kristin zen, 1948tik, 76 arte, Carlos Santa Maria izan duzen arduraduna Pas Kristina. Eta orduan, pilera haietan, gauzak tratatzen ziren. Eta orduan, ondo izera baita. Baina, azken finean, nik esan urte asko pasadira, eta aritu egiten zaigu. Liceo Santo Tomasen zuen beste gaut bat, ez Santa Maria zela, eta bere kultuna zela, baizikan, han zauden, Koldo Michelena, Jose Maria Lasarte, Carlos Santa Maria, eta abar. Orduan, ez hartu eman zituen tekniko bakarrak, baizikan, zituen politiko, filosofo, bakizen eta bakizen. Zer nahi dut, han oso ondo aberazta zuen, aberaztu zen, Carlos Santa Maria esutikan. Eta Carlos Santa Maria ikusten zuelako, bere benetako jarraitzailea, bukatu nahi duen dena, bere benetako jarraitzailea, Ricardo izan zitekeen da. Jende intelektual asko zeukan inguruan, bere pentsamenduzko lan garrantzitsuenak jakin aldizkarian argitaratu zituen, Juan Maria Ausarta izan zen bere planteamenduetan, Ricardo, ez da? Bueno, esan dut Ricardo, Toledo esan du politikaria zela, deneko esaten du politikaria zela. Baina nik ezagutu dudan, bezala politologoa gehiago da politikaria. Baina, politikaz egiten du, politika egiteko zerik ez dut da, fakizmo garaia zen eta gaina, 26 urtekin izen ez da. Buru politikoa zuen, baina politologoa zela funtzionatu zuen. Momentu hartan, guztiok, baina gure belaunaldiak, zezuan, krisiei azerretik eduzien. Eta da, lehenengoa zen fedea eta kristautasunarena.
Eta Euskal jainko egin behar dugu artikuluan, berizten ditu, alde batetik kristatasunaren gaia, eta bestetik politika. Eta Euskaldun fededun, dakizut esaldi famatu hori, zearen abertzaretasun klasikoaren, tradizioan, entidadek egon izan dena, hori puskatu zuen. Sekulako azarreak sortu zituen artikulu honek, jakinen baja pila bat izan genuen, jakinen bi baja aldi izan ditugu. Batetik irutan dagoan euskara batua hartu genuenean. Behartu genuen euskara batua zidazten. Orduan, pila batek, lehenengo tradizio zetozten arpide duai baja eman zuten. Eta beraz, berriak sortu ziren jente gaztea etorri zen. Orain, zesanik ez. Hori gainera beste artikulu batzuk ikutzen da, baja pila bat. Baina, eduzion gaiari eta gaina arrazoi osua zuen eta etorkizuna arrazoi eman dio. Bata hori zen, fedea kristatasuna, krisi hori, sekulako krisia. Bestea zen euskalduntasunarena, eta bere artikuluak eta hor daude, jakobinismoa dela, eta gero kalekumen ordua da, soziologikoki kalea izi zen euskalduna, baina ideologikoki, bere zera horta, azkenean bere mundu universo iruditeria eta guzti hori baserritarra zuen. Eta beraz, hortan, berak oso berbizeko jakobinismoa ere izan zuen, eta honek erotzen zuen euskara batuaren eta bar. Momentu hortan txikikeriak, euskalkiak edo sukalkiak eta horiek, txokoetakoa oso ondo daude, baina gu behar deguna da, herri bezala euskararen planteamendu jator bat, eta jakobinismo horre da izan zion. Arrezkoak ikusita ere horre da izan zion. Eta ordua da, eta bar, hori euskara batuaren apostua egina zuen, eta gauza guzti horietan Euskal Herri osoaren, marko bezala Euskal Herri osoa hartuta. Eta gero bestea zen, hirugarrena, kristakorra, eta hor ere izan zituen problemak, ezkertiertasuna, sozialismoa, marxismoa, zein aurritan urbildu zen marxismoa, zein aurritan ez, eta bar, nik uste berak egin zuen bidea da, kristau demokraziatik sozialismo gizatiar batera egin zuen berak bidea. Baina, marxismoa nahi badezu, marxismoan inguruan ere ipili zen, marxismoa onartu zuen, baina ez marxismo materialista, marxismo dialektikoa asko zer gehiago. Hor esan dagoetarako txiardeki atera zitzaion kontra, sozialismoa modan dago, idatzi zuen honek, eta sozialismoa modan egon zen, idatzi zuen txiardeki. Eta hor egon zen borroka bat. Nik uste, borroka ideologiko hortan, gure artean, lehenengo eduziona, argitan, lehenengo eduziona, Ricardo izan zela. Horik erostik asko garatu da hori, eta ez dago zezanik, baina gure garaian dikotomia handi bat zegoen, nazio arazoa eta gizarte arazoa. Bazio duen, eskontezina zirela, gustantezina zirela, bi horiek. Gure esfortzu guztia zen biak ezkerra eta nazioa biak lotzea. Eta hortan, gu baino asko zen aurrera goioa zen, Ricardo. Eta adin berekoak izan eta bar, arek formulatu egin zuen gure giroan bazegoen kezka hori, bazegoen ezin egon hori, eta bazegoen askotan zaharrekin, edo abertzarretasun klasikoko ekin da zegoen borroka hori. Ricardo, entzindar izan zen hortan. Nik kristau arazorik ez dut seko izan. Eta marxismoa tabu ez nik uste dut, ni gaztetatik jada izango nintzala, haizten ere Ricardo kritikatzen zuen marxista zera hori, ez da? Nolait ere kristau bezala, marxismoa katexisma bezala erabiltzen zuena, erantzun galdera gutxirekin eta erantzun jaineko topiko batzuekin, ez da, nolait ere. Eta seguruna bera buelta gehiago eman zizkion, ze marxistekin, marxismoa haizten ere, neronek ere aitortu behar dut, nire bizitzako une bortitzenetakoak, pozez eta bildurrez betetakoak, Marx eta marxistak irakurtzen hasi nintzenekoak direla eta barra, ez da. Nik uste Marx eta marxismoa respetatzen zituela eta marxistak asko kritikatu zituela, ez da. Eta, Txekoslovakia 78 eta bar, garai hartan, nolabait erabat argi zegoen bere jarrera, ez da. Gero, egia da, Carlos Santamaria oso garrantzitsua izan zela, Carlos Santamaria izugarri maite zuela
baina nik ez uste ez nuke esango oinordeko zenik Ricardo Carlos Santamariarena, ezta? Nik uste dut gainditu duzuela Carlos Santamariaren pentsamendua esan behar du. Garai hartan ja, ez dut esaten gaindituko zukeela edo bizizan balitzez. Nik uste dut jada gaindituta zuela azken boladan Carlos Santamariaren pentsamendua esan dute. Eta egia da politikologoa zela, berezik baina baita politikoa ere. Esan duke bere alderdi zikinenean ateratzen zen, baina, bueno, orain berresten dugun bezala. Alegia, diktadurapean, ez duk esan bezala, politika oso simplea da. Zer da politika egitea diktadurapean, ez da? Baina bera pentsatzen zuen jada frankismoaren ondoren etorriko zan ontaz. Nik beti aipatzen dudanean anekdota hori nola esan zidan bera diputau izango zela, ez da? Guk orduan ez genuen pentsatzen, politikaz ez genuelako pentsatzen, ez da? Bueno, askok ez genuen jakingo zertzen parlamentua. Baina bera bera hortaz pentsatzen zegoen jada, ez da? Eta orduan, egia da, nazionalismoa kritikatu zuen komunismo asko. Gari hartarako ja ikuste zuen adibidez nola Che Guevara, artikulu oso polita da, nola erabiltzen zen jada Che Guevara, nola sozialismoaren bilakaera alderdi askotatik kritikatu zuen, egia da dena kritikatzen zuela, gizona. Baina, etzan sektarioa, importantena egin zait hori dala mezua, ez da? Ze gizarte hontan, gure Euskal Herri hontan oraindik ere oso sektarioa, eta bera etzan. Eta gogoan dut nik nola, haizten ere, ekipo editorialetik lur sortu zan eta nik harreman asko nuen garai hartan desegin hemen, desegin zen PC-ko jendearekin, ez da? Deiko umezurtz geratu zen jende hura ezkertiarrak ziren, askok deskurritu zuten abertzaletasuna, euskal mundua, eta nahi izan zuten hurbildu, ez da? Eta nik gogoan dut, eta oso importantea zaite giroa nola baitere esplikatzeko, ez da? Nola, eta hor zan politikoa, nola ezkutuan egiten zituen bilera asko. Tristea da, zen eta ezin ziren egin. Ezin ziren, ikustuk esan dezuna, uztartu nahi genituen ezker eta abertzaletasuna eta baina abertzale askorentzat, eta ez bakarri zaharrentzat, gazte askorentzat, hori zan traizioa. Oraindik ere erabiltzen dugun hitza norbait arerio politiko edo norbaitek politikoki abandonatzen gaituenean, ez da traidore esaten dugu, ez da traizio hitza erabiltzen dugu. Orduan, konstiente zan Ricardo hortaz, bazekien nolabait ere bere figura ere zaindu behar zuela, gorde behar zuela, eta bai gogoan denik nola eskutuan egiten zuen bilera asko, eta nola zuk esan bezala oso respetatua zen mundu hortan. Euskararekin eta nazionalismoarekin edo abertzaltasunarekin edo zer ikusirik ez zuen munduarentzat, nolabait ere hurbiltzeko esfortzua edo egiten zuen mundu horrentzat, pentsatuko asko, gero egingo ziren EMK-koak, eta gero egingo ziren HB-koak, eta gero hemen bideak oso zerak izan dira, ez da komplejoak, bilakaerak, espainolista ziren batzuk gero izan dira ez dakize, batzuk gero... Bueno, asko miresten zuten Ricardo, asko. Eta hori etzan normal. Eta bai egia da baita ere gero, abertzalen artean, arrazoak izaten hasi zala, edo izan zituela, ez da. Eta gero, zure aitaz, gogorra etorri zait, nola beste irudi bada, oraindik ere gobernu zibila okendo kalean zegoenean, Maria Cristina hotelaren aurrean, gorzegoen, Gipuzkoako gobernu zibila, inork ez dute hor ezagutu, palmondo batzuekin. Hori da, palmondo batzuekin eta hori. Akordatzaiz hor, manifestazio batean, beraz oso, hanken denon bataz besteko edadea etzan 23 urte izango, eta han zegoen zure aitea. Oso
Gainera, adierazle oso bitxia. oso nabarmena zen. Hori da, Kontua zen. handia gainera, ez da. Gero baita ere esan esena politikoa bazun gure eta hori ere Ricardo oso bere ganatu zuen. Politikaz dari zeratenean gogoratu naiz baitak ere politikarako sena handia zuen. Orduan hori baita ere bere ganatu zuen Ricardo. Zortzi Txutxu, parentesian. Lehen Toledo hori entzun diot, Ricardo estratega bezala, ze bilerak eta egin izan zituen batekin eta bestean ditik. Zatu pentsatzea bilizetan esatea. Bueno, esan nahia estratega zela, duk, berak urrutiko helburuak nire ustez jarriak zituela. Orduan, bitartean, eramaten zituen pausuak helburu hortara zuzenduak zela. Orduan, baita ere esaten dit, berak ere burua ondo ezagutzen zuela, aske zela bere burua edo bere barruan pentsatzen zuena kritikatu eta onartu edo ez onartu eta aldatu behar zela, aldatu egin behar zuela. Eta orduan, ematen zituen pausuak, igual ez kontzientzia gainean, baizik subkontzientean berak bere montajia egiten zuela, bere helburu hori gaur bihar edo etzi izteko. Orduan, nire ustez hori ez duk interesatu gai izatea, baizen norbeak bere munduan eta bere buruakin zer egin nahi duen jakitea. Ricardo hortarako izugarrizko argia zin bere barrurako eta kanpoan gertatzen zena onartzeko. Beste aldetikan, tanok bezala, Ricardo zizkin, ezagunak, lagunak, adizkideak. Eta leno esan duzuen bezala, bakoitzari bere tratua ematen zioken. Osea, inor, edo gutxi nik ez dut izautzen, inor usatzen zuenik. Baizik, bakoitzari bere tratu bezala, nire laguna da, eta nire adizkidea da. Berak, segun bere elkartasun horreri buruz edo konparaketan, tratu hori ematen zioken. Errespetua zion beti. Dudi gabe. Errespeto handikoa. Errespeto handikoa. Eta, zuk esan duzu, etxea da azterretzen duzu zaila zela. Ez, azarretzen zela, baina sesio zalea etzela. Sesio zalea. Berez, etzan sesio zalea. Baina, azarrea ere, gauza desberdina dira. Karakterra bazun, logikaz azarretu egiten zan. Baina, etzan sesioaren bila joaten zan. Orduan, bere estruktura hori, bere lanekintzetan, nire ustez lan denetan, eta gero, langile urrakatua zagarik, urrakatua lanean, bai ikasle, bai irakasle, bai idazle, bai politikari, politikari, eta lanean urrakatua. Orduan, eta gero, bere autokontrola handia zuena, oso autokontrola zuena. Orduan, neurtzen bazakiena, pentsatu duna, aurrea nola eraman behar den, edo ez duna eman behar, edo ez den garaia, edo garaia den. Horrekin zegoen, edo etzegoen. Hori da. Orduan, hori duk nik esan denena estratega bezala. Ze harremanak izan zituen, nik hori ez nuen ezagutzen. Ze harremanak izan zituen bera. Otxeak iteoke ari galderak egiten. Izan zituen zeharren barrua, politikaren barrua. Politikaren barrua, bai. Politika bidea.
Bueno, gizon politikoa bezala... Guztietako jendearekin zitula harremanak, bai, nik uste, eskuin ez zer eta baina esker erdi espainolista ikasita, azkeneko urtetan, hitzegin, zuen arrazonik, nik uste hori dela, gaur ere ez da hori hain izkoa, ez da, arerio politikoarekin hitzegitea eta ikustea zer duen esateko eta entzutea eta ekarri zuen. Ez duen inungo arazorik hitzeiteko bezeko batekin. Ikusten beroiek ze ikustegi zuten, mundua nola ikuste zuten, etorkizuna nola, ze estrategia eta ze taktika zituen eta ikusteko eta ikasteko. Beraiekin ez da baitatu, hori da, bi urteetan. Hori da, hori da, zizona ez duena, ez da. Zuk esana da, Ramon, bazuela gaitasuna harremanak izateko jende askorekin. Garaian nahikoa zela taberna batean norbaitekin garagardo bat hartzea, kiratx bat hartzeko, baina Ricardo ez zuela kiratxik ez urrun zebilela esatatik. Eta gero, lidera zan, oso zentzu importantean bakoitzari eskatzen ziola eman zezakeena. Ez duen, berak asko ingo zuen ez da, baina ez duen eskatzen bere maila jartzerik, bakoitzari hartzezion eman altzuena. Eta adibidez, gure banda, ez? Herriak eta izunak eta ez dien gazte naiz eta beste zera hori, ez? Eta nerekin zeudenak eta nik badakik berak ez zuela gure lana oroa oso serio zatero, hartuko, ez? Baina, bere leku ematezion eta gure ere respetatzen. Ni berarekin konparatuta hutsa nintzen, hutsa. Baina harreman oso. Eta laguntzeko beti prest, zuk esan dezuna, esate baterako gogoratzen naiz ja azkenengo urtean, esaten zidan, Begoña, banku utzi behar dezu, eta itzulpenetara jo, eta esaten nion, baina 16 urtekin lanean hasita nire kultura maila oso basua da zuekin konparatuta, esaten nion, lasai hori konponduko duguta, baina hasi egin behar dezu, izkuntza dakizkizun bezala, eta kultura problema baldin bada hori konponduko dugu, kultura eta teknika, bien behar ziren itzulpenean. Eta izuertzko zarrenda bat egin zian, liburuketa irakurtzeko, eta hasian nintzen, ordu, zuk esatezuna, sekula ez nintzen sentitzen bera baino gutxiago nintzen. Tratatzen zituen personak, bakoitzak zuen maila. Eta errespeto handiarekin, hori oso, giza maila oso ona zuen. Eta edozein girotara egokitzeko almena, ez da. Edozein girotan normaltasun, ez hori da dotorezia. Esatek zukinielatan hor punteatzen ibiltzeko, eta, oso gustora joaten zen, orduan pentsatzezuan ze maila aurkituko zuen, ez? Gustora joaten zen, eta gaina ongi etorria izaten zen, eta nire lankide horrek, gura zan ardunadura, txoratuta zen. Eta hori garai hartan oso gutxi egiten zen, ez da, bero oso zatituta zegoen da. Zortzik terdiak gainean ditugu, denbora aurrera doa, aipatu ez den gaietako bat, agian euskaldunen alfabetatzea. Hori gai nahiko luzea, Baina izan zen bere bidea mogarritako bat ez, alfabetatzearen. Hori hortaz asko hitz egin da, asko idatzi da, 76an euskaltzaindiari luzatu zion proposamen bat, alfabetatzeari buruz, talde bat osatzeko, eta hori, lehen esan dizutena ez, analfabetoak izatea euskalduna, jendeari etzizaio, jende askori etzizaio gustatzen ez. Eta, hor izan zuen abiadura, eta hori, 76ko urtarrilean izan zen. Eta, nik bi gauz bakarrik esan dituzte hor, batetikan, udarregin egin zuen itzaldi hartan, nabari zen nondikan noa joango zen alfabetatzea. Eta nola zen euskera komunikazio tresna bat egitea. Eta esan dezute borondate honez etzala salbatuko esan zuela, baina nik hor gauza bat azpimarratu nahi nuke.
baita ere esan zuen euskara injustiziaren kontrako hizkuntza izatera iristen denean salbatuko da. Orduan hori berak argi zeukan nondikan noa joan behartzun alfabetatzeak. Eta horri lotuta, gogoratu nahi du Arestik deitzen ziola euskararen gerrilleroa, hitzaldi hori eta gero. Orduan, alfabetatzea hasierak oso zailak ziren, aurreneko taldeak ez zuen gauza handirik egiten, eta soldadu euskako gero, 77an dut berriro beste proposamen bat egin zion Euskaltzaindiari, eta han beste talde bat osatu zuten, Aingeru Irigarai, buru, eta Ricardo Arregi, idazkari. Eta, hor ja hasi zan pixka bat gehixoago lantzen alfabetatzea. Gintzan aurreneko ikastaro bat, berak emantzun, guk lagunduta, irakasleak prestatzeko. Baina gehien bat, berak ikusten zituen, 3 atal ikusten zituen alfabetatzea. Alde batetik helburuak, zein helburu izan behar zituen alfabetatzeak, eta, behar argi zeukan, ez zala bakarrik irakurtzen erakustea euskeraz, edo gramatika erakustea, baizik berak lortu nahi zuena zen, personak euskeraz pentsatzea, lortzea. Eta gero, hori ere Udarregin omenaldian esan zuen, euskera komunikazio hizkuntza bat bihurtu zedila. Hori zuen behintzat, eta horri danan lotuta euskal kontzientzia bat sortu. Eta hau hola dela komunikazio hizkuntza bat bilakatzeko egin zituen esfuertzotan ere, esan beharra da, bera erabiltzen zuen hizkuntza kazetaritza. Eta hor gerora, Lertxundik esan zuen, nolabait funtzionalitate bat eman ziola euskerari. Euskera funtzionala egiten saiatu zela. Eta hori alfabetatzeak ere behar-beharrezkoa zen. Baina alfabetatzea aurrera eramateko oztopo batzuk zituen. Aurrena, bere hitzetan esana, euskera zaharkitua zegoela eta euskera moderno bat behar zela. Eta gero, hainbeste aipatu duzuen, batasun eza. Ezin zitekeen alfabetatzen hasi herri bat, 1000 euskalkiekin eta 1000 hitz egiteko erarekin, eta beharrezko ikusten zuen euskera batu bat. Eta horri lotuta, analfabetismoa zegoen arazo bezala. Eta gero, aurrerago, berak ikusten zituen, alfabetatzea ondo bilakatzeko, bitartekoa behar zirela, eta baita ere hitz egin dezue, hor zegoen, nola baiteko jendeari eskaini behar zizezkeola bitarteko batzuk. Divulgazio liburuxkak argitaratu, itzulpenak egin, eta literatura sortzailea egon behar zuela alfabetatze hori dana lotzeko. Hori da gehien bat berak ikusten zuela, ez? Duera biltzen zuen gesek, baita ere bat zegoen beste bilduka bat Frantzian ide izenekoa, hori gehiago zan politika moduan, eta baina baita ere liburuxka ziren, baina gesek antzeko politikaren atarian hortikan zituan. Divulgazioa, zeren alfabetatzen baldin magendun herri bat eman behar zizaion gero jaten esate baterako, ez? Eta, hori zuen behintzat berak buruan. Okerrena da, hasierak oso zailak izan zirela. Eta berak esaten zuen bezala, alfabetatzeko eta jendea mugitzeko propaganda behar zen handia, eta propagandarako ez zegoen dirurik. Nire lagun batek egin zuen oso paskin polit bat, burmuinak bezala, euskaldunak, euskeraz, pentsatu, irakurri eta idatzi, baina oso murriztua, ez zegoen dirurik. Orduan, gero bestetikan materialak, nik hor lagundu nion desente, Arantxa Seizabitoriak ebai eta Marika Pendarmendiak ebai, baina materiala eta beha prestatzen zuen hauen laguntzakin. Baina gero hori nolabait materializatu egin behar zen, eta orduan hor zeuden problemak ez. Ikasle bakoitzari liburuxka bat ematen zitzaio, baina liburuxka hori prestatu egin behar zen. Ez bakarrik edukietan, baizikan gero, materialki, eta problema zen, dirua. Orduan, imprimentegi batean ez zintzitik egin. Orduan, nik nire harremanak
estutuz, bankuan ziklo multikopiadora batian, botatzen genitun, gendun neurrian, baina horre papera, tinta, eta danak ordaindu egin behar ziren. Orduan, hasieran nahiko problema sortzen ziren. Soldaduzkatik etorri eta baimenaldi batian, aurreneko ikastaro eman zuen, irakaslea prestatzeko behar eman zuen. Prestatu ziren desende, baina, gero lanean berroi bat edo asistiran. Eta gero, organizazio bat ere montatu zuen, nola bete, antolatu zuen, 3 ataletan bat burua, hain gero irigara eta bera, gero tekniko departamentu bat esaten zion, baina hori teorikoa erabat eta gero herrietako harremanak ez. Baina hori oso importantea zen buruan edukitzea, baina eguneroko lanean etzan erabat gauzatzen ez. Orduan, hasierako sortzaileak izan ziren, baina ikastaro pila bat egin ziren, bat ziren Gipuzkoan eta Bizkaian. Eta Gipuzkoan gehiena Goierri aldean. Hortarako, Amerikapenen bidez, ibiltzen genuen Baserri Gaztetiko estruktura. Nik ere lanetik jende desente ezagutzen nuen probintzian, edo kultur taldeak, eta horrela, hartzen ditzen, baina lehen esan bezala, alfabetatzea masiboa izan behar du, ez du gauza hondirik edo garrantzia hondirik. Eta horretan ari izan lanean, edo ari ginen, eta gehiena nik portan lagundu nion, batez ere, hori, departamentu teknikoa behar esaten zion bezala oso eskasa zena, ez? Eta, nik esan duke, nire laguntza eta arantxan eta txerrendaritzan esaten da bezala, gregario batzuk ginen, ideiak, burua, hori dana behar zen. Ricardo esan dut eta inaur ez da harrituko, esatea alfabetatzea dela ere plangintza orokorrako barrua zegoela, ez da? Nik gogoan dute, eta etortu izan dut, jakin 34an editorial bat egin duen, Jurka behatzikoa dau, eta horren eskema berak egin zuen. Nik idatzi nuen berea da. Eta beraz, praktikamente hitzak ere berea dira. Orduan, euskal kulturaren alako plantintza bat planteatzen zuen, eta planteatzen genuen. Eta hor, zutabe nagusi batzuk agertzen dira. Bata da, euskaltzaindia, erakartitze sakon baten beharrean dagoena, baina euskaltzaindiari buru eta lideri izateko eginkizuna emanez. Ikastolak, baita ere, planifikazio orokor baten faltan, alderdi kritikoa hor dago, gero, argitaletxeak, liburuak provokatu egin behar dira, egitarra baten barruan, eta idazten elkartean sortu behar da, eta lehenengo saio bat ere egitzen gainera Álvaro Lersundirekin uste dute, aurrea Sofia Baratik, Baizikoa zela, Santa Maria de Iruro, Ricardo de Iruro ginen eta ez zuen aurrera egin honek, baina nire eta behatzikoa da hori. Eta alfabetazia ere hor sartzen du berak, kultura herrira nola eraman, hori da alfabetazia. Alfabetaziaren bitartez euskal unibertsitatea herritartu. Beraz, ez da, izan duzen bezala, ez da gramatika bat euskal kontzientzi bat. Jazintza oso bat, kulturaren bidez. Eta gero hori laguntzeko, lehen zan du argitaletxeak, baina gero liburu motak ere bai. Eta liburu motatan, kulturaren divulgaziozko, oinarrezko liburu bat dira, kesa ez bezala, esaten direna, beti hori esaten dugu, baina kesa ez da munduko produkturik zailena. Eta da sintesi perfektua dira, espezialistak eginak, baina hori referentzia bezala erabiltzen zen, liburu txiki, eramangarri, horiek egiteko, ez da. Eta zupen eta saia era liburuak, eta hirugarren tokian kreazio utxezko liburuak, obrak. Horrela planteatu zuen berak. Beraz, alfabetazioak ere kokapen bat badu berak egiten duen planteatu. Askorako eman dezake Ricardo Arregik, baina publikoari tarte eskeniko diogu, galderaren bat egin nahi badi badu.
Ba, ezakit zerbait gehiago gehitu nahi duzuen mahai inguru honetan? Zerbait gehiago gehitu nahi duzuen mahai inguru honetan? Ni bakarrik kokatzeko bere hitz batzuk esan nahi dituzte. Andoainen gaudenez da bukatzeko. 21 egun lehenago, berain baino lehenago, zeruko argian, ez dakit zein ataletan, seguru aski gazte naiz, artikulu bat idatzi zuen. Izenburua Andoaindarra naiz, askok ezagutu duzue, baina niri egokia iruditu zait hau bukatzeko. Eta honela zion. Andoain zorionez herri umila izen handirik gabekoa. Horregatik maite dut gehiago. Horregatik nago fier eta harro nire jaioterriaz. Ezagutzen baititut bertan lanean ari diren euskaltzale militante zar eta gazteak. Eta horregatik gordetzen dut Euskal Herriarengan esperantza. Egunero borroka isila, izen handirik gabekoa, hori da Euskal Herriaren euskailea. Gizon, emakume eta gazte horien izenak ez dira geldituko seguru aski Euskal Herriaren historiaren horrietan, baina horiek egingo dute posible inok baino gehiago Euskal Herria historia izaten jarraitzea. Nire izenean da nahien izenean eskerrak udalari, mahaikide guztieri eta Ricardo Bereitzea etorri zeraten guztiei.